Ebaluazioa eta ikaskuntza ereduan. Errubrika eta lorpen adierazleen diseinua. Errubrika. Errubrika ikaskuntza emaitza edo gaitasun bat ulertu eta honi buruz kontzientzia hartzen laguntzeko baliabide erabilgarrienetarikoa da. Eta ikaskuntza ereduaren baitan, bere eginkizun nagusia, ikasleek gaitasun horiek garatzeko jarraitu beharreko ibilbidea aurkeztea da, eta zikloan zehar ikaskuntza hori lortzeko beharrezkoak diren lorpenak eta urratsak zehaztea. Errubriken helburu nagusia zikloan zehar gide izatea eta ikaskuntza prozesua sustatzea da. Horretarako errubrikan, ikaskuntza prozesua deskribatzen duten maila desberdinak banatzen dira, gaitasunaren lorpenerako hainbat etapa zehaztuz. Beraz, errubrikak ikaslei zein irakasle taldei ikaskuntza ikuspegi orokor bat eskaintzen die. Irakasle taldeari ikaskuntza helburuak argi zehazten laguntzen dio eta ondorioz, ikaskuntza prozesu guztia erronka bidez diseinatzen. Beraz, errubrikan, ikasleek ikastea espero dena lortzeko jarraitu behar dituzten urratsak adierazten duen prestakuntza ibilbidea zehazten da. Eta maila hauek deskribatzeko, ikasleen ikaskuntza zehatzago irudikatzen duen lorpen adierazleak definitzen dira. Irakasle taldeak errubrika sortzerakoan ikaskuntza prozesuari buruz hausnartzea garrantzitsua da. Ikaskuntza gisa, ikasleak ekintzaren ondorioz bere pentsamendua integratzen duten ulertuz eta ez ekintza bera. Ikaskuntza prozesuaren mailakera zehazterakoan, maila kopurua erabakitzea beharrezkoa da. Gomendioa 3 eta 6 maila bitartean izatea da, eta zenbaki bikoitia. Horretarako, Bloom eta Solo taxonomia hartuko da erreferentzia gisa. Bi sailkapenetan, ikaskuntza, ikasleek gelan erronka bidez proposatzen diren testuinguruek eragindako ekintzetatik lortzen duten ulermenean oinarritzen da. Erronka hauek, ikaskuntza gertadadin aitzakia gisa funtzionatzen dute, ikasleei pentsamendu mota ezberdinak lantzeko aukera eskainiz. Adibidez, galderak egitea, behaketa, elementu ezberdinen arteko erlazioak eraikitzea eta abar. Ekintza hauek pentsamenduan eragiten duten heinean, pentsamendu honen bidez, ikaslek ekintza hauek hobetzea eragin nahi da. Honen bestez, ikasleei hausnarketa uneak proposatzea ezinbestekoa da, aipatutako ikaskuntza lortu dadin eta ebaluazioa hezitzailea eta hezigarria izan dadin aldi berean. Jarraian, aipatu ditugun alderdi hauek kontuan hartzen dituen mailaketa proposamena ikusiko dugu. Lehenengo maila, ikaskuntzaren oinarriak ezarri behar dira. Helburua ikasleak garatu behar duen gaitasunaren ikuspegi zabala izatea da. Zikloan zehar, izango duen jomuga eta erabilgarritasuna ezagutzeaz gain, ikaskuntza honekiko inplikazioa eraikitzeko. Bigarren mailan, ikasleek gaitasunari buruz duten ikuspegia zabaltzen da, beste gai batzuekin erlazionatu eta beste gai batzuetatik bereizteko gaitasuna garatuz. Hirugarren mailan, ikasleak ikasitakoa egoera errealetan aplikatzeko gai dira. Azkenik, laugarren mailan, praktikan landu duen gaitasunaren inguruko gogoeta egin dezake eta hobetzeko proposamenak edo beste testuinguru eta egoeretan aplikatzeko proposamenak egin ditzake. Lorpen adierazleak. Errubrikak ikaskuntza prozesua diseinatzen laguntzen digun heinean, lorpen adierazleek ikasleek jakin behar dutena zehaztea ahalbidetzen du. Lorpen adierazleak beraz, gaitasun maila bakoitzaren berariazko ezagutza teoriko praktikoak deskribatzeko balio dute. Lorpen adierazle batek honakoa jaso behar du. Aditza. Burutuko den ekintza definituko duena. Adibidez, garatu, erakutsi, eraiki, eztabaidatu, definitu eta abar. Garrantzitsua da beraz, aditz hau behagarria, neurgarria eta egingarria izatea. Edukia, garatu beharreko ekintzari lotutako gaia edo ezagutza arloa. Adibidez, muntai elektrikoa, planoen diseinua, mekanizatua eta abar. Eta azkenik testuingurua, ekintza jorratuko den testuinguru edo baldintzak. Testuinguru honek exigentzi eta kalitate maila jakin bat dakar berekin, aipatutako ekintzak bete beharreko ezaugarriak adieraziz. Adibidez, evidentzietan oinarrituz arrazoitzea, bilduma bat eraikitzea edo zati bat eraikitzea, egoerara egokitzea, kalitate arauak betetzea eta abar. Aditza edo ekintzak zer egin behar dute ikasleek galderari erantzuten dio.
Edukiak hori burutzeko jakin behar duena adierazten du eta testuinguruak ekintza hori nola gauzatu behar duen. Lorpen adierazleen deskribapena nahi adina zehaztu daiteke. Errubrika orokorra eta lorpen adierazleen bidez, oinarrizko kurrikulum diseinuaren ikaskuntzaren emaitzak edo ebaluazio irizpideak berrantolatzen dira, hau guztia proposamen berrian jasota gera dadin. Beraz, lorpen adierazleek ikasleek amaieran egiten jakin behar dutenaren inguruko output A, hau da, eskuratzea nahi dugun ikaskuntza zehazteko balio dute. Errubrikak ikaskuntza prozesua diseinatzen laguntzen digun bezala, lorpen adierazleek ikaskuntza hori zehatzagoa eta ikusgarriagoa izatea errazten dute eta ikaskuntza helburu gisa balio dute. Horrela, irakasle taldeak adierazle hoien araberako jarduerak diseinatu ditzake. Lortu nahi dena, helburua azken finean, ikasturtean zehar egingo den ibilbidearen mapa bat eskura izatea da. Ibilbide mapa horrek irakasle taldearen helburu komuna jasotzeko eta ikasleen ikaskuntza tresna izateko balio behar du. Aldi berean, erronkak edo dinamikak sortzeko erreferentzia gisa balio behar du eta ebaluazioa hezigarria eta hezitzailearen oinarri izan behar du.